Bueno, nahi baduzue hasiko gara. Lehenengo eta behin, ongi etorri bertaratutakoei, batez be Eneritzeri, horri dugu gure artean dago, Maialen ibe bai, medietatik, onbototik etorri jaku, eta, urte eta piku luze pasatu da bilkura, azkenengo bilkura presentziala genuenetik, eta gaur litzateke lehenengoa, pandemia sasotik hasita, ezta. Orduan, hori aipatute, hasiko gara. Ohiko osoko bilkura ospatzen dugu, 2021eko azaroaren 24an arratsaldeko 7etan hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan daukagu, onartu hala badagokio 2021eko irailaren 29ko akta. Aktaren inguruan edo, bai? Arratzaldeon, gure aldetik, 3. puntuen boskak ez dauz ondo. Espada, Davidek birritzen boto bala. Ze alde eta kontra agertzen da orduen. Eskerazko bertxinoan. Bestela, ados. Bai, bertatik entzuten da. Davidek entzuten da, Carmen menutik. Bai. Bai, danok entzuten. Gero hemendik bikoiztu egiten da pizkatxo bat. Ez askorik, baina... Vale. Da hor, David, volumenik ez dekozu, David? No tienes volumen ahí? Claro, barruko zera da. Claro, Carmenena. Igual hori txengo da, Gitxitxua. Bai, Amelia hitz egiten badozu, nik uste dut oin gitxitxua ingo da bela. Entzuten da, baina gitxua. Bai. Esan bezala 3. puntu hortan dagoen akatsa, hori zuzenduko dugu eta onartutzat eman gehinke, boska ingo dugu, ezta? Aktaren aldeko boskak. Abstentzioak orduan, bai. Bigarren puntua, 2021eko iraileko eta urriko alkatetza dekretuen berri ematea. Dekretuen inguruan, Jesu? Zalantza batzuteko guz. Hor, iraileko 20. dekretuen agertzen da udala juzgauetan bertaratuko dela langile baten salaketa dela eta jakitea aprobat zer dela eta dan, eta zein dan momentuko egoera, ze, klaro, iraileko zer da danez, apuntatuko dugu eta bidaliko dugu informazioa, zeni behin momentu honetan. Ez dekat buruen gaia eta beni bezdun nahi hankarik sartzea, jasotzen dugu garaine eta bidaltzen zaie informazioa. 21. da kulturetxeko kabinan esleipena,
eta guztoko jakon txostena jasotzen, txosten teknikue. Vale. Hogeta 6garrena da balorazioen inguruko langileen lanpostuen balorazioen inguruko dekretua da hor zelandoien jakitie guztoko jakun ia bilerak egiten zabizien eroez. Badauen aukeratute langile funtzionarizuen ordezkaria nordan eta bueno, beste behin eskaintzi gure burue bertan egoteko, ze prest gauz egoteko. Vale, hor bai erantzuna gotzuet, hori bilerekin bagabiltzala, azkenengo bilera bertan bera itxi gendun, badakizulako zego beratan egon nazen, eta bueno, finkatuta dugu hurrengo bilera, balorazio aurrera doa, zentzu horretan, eta bueno, aipatu duzun galdera, hau da, funtzionarioen ordezkari gisa hor dagoan ezarrita, bueno, hemen aipatu genezake, garaine, publikoki, Maite Perez litzateke, funtzionarioen artean aukeratu duten ordezkaria. Hori litzateke, eta bueno, berez aipatu gendun, prozedura horrela jorratuko gendula, eta momentu honetan badaude laboral eta funtzionarioen ordezkariak, eta gero udalaren partetik edo, kasu honetan paritario izan behar danez, neu eta garaine gehi, lan teknikoa bideratzen ari dan enpresako ordezkaria. Bueno, horren ari prest gauzela gu eskoiz buru eskaintzen dugu. Gero, betiko gauza bat, historiko bat, 55, 56, 57 eta 58 die erakunde desberdinei emotu jaken diru laguntzak. Eta behin baino gehiago esan dozue, araudi bat eta egiteko prest zabeziela eta prestatzen zabeziela eta hori. Uste dugu, zenbat eta lehen egin eta hau izango dela, eta hori alketetza dekretu barik, irizpe zehatz batzuk jarraituz banatzen badie diru laguntza horrek, askoz gobetu. Bueno, zirri borrotxo badia nik uste badagola landuta da epe laburrean espero dugu ja aurkeztea. Da azkena, urriko dekretuetan, hau bota izin dugu uste dut behin baino gehiagoten, da San Antonioko etxe bizitza eta lokal horren salketa, salmenta hori guk ez dugula begi honez ikusten, eta badeko gula esperantza txiki bat ez da inen saldu, eta bainoz beste gauza honen baterako erabiltzeko igi ezin horrek. Orduan, bidaltzeko informazioa lirateke kabina kulturetzeko txostena, eta iraileko 2. dekretua epaitegiko gai horrela. Eta balorazioen inguruen oso zerra horrelatute, eskertuko dugu. Horre gaixok jasotzen duguz. Orlan. Bai. Si podéis colgar la documentación en las carpetas de concejalía, pues para que podamos usarlos todos. Bai. Vamos a seguir el protocolo que aprobó el alcalde, que se os enviará a todos los portavoces todas las documentaciones que se han solicitado, ¿vale? Lo que aprobamos ahí, ¿vale? Hirugarren puntuan, dugu bake epaiaren izendapenaren, espedientearen onarpena. Batzordean, antolakuntza batzordean komentatu gendun. Bake epaile titularra eta ordezkoaren
ezaugarriak edo betetzeak, kasu honetan, ezaugarriak lirateke bake epaile titularra eta ordezkoaren karguaren iraupena 4 urteko izatea, ordainsaria jaso ahal izango da bela, naiz eta lanbide edo merkataritza jarduera ohikoengandik diru sarrerak eduki, gero betekizunak liratekela Espainiar nazioartekotasuna eta adin nagusikoa izatea, ezgaitasun eta bateraezintasun zerik ez izatea, eta legeak eta artikuluak ezartzen dire, inolako alderdi politikotan edo sindikatutan partaide ez izatea, eta gero baloratu beharreko merituetan, bake epaile esperientzia, lan egindako hilabete bakoitzeko 0,1 puntu, gehienez 2 puntu jasoz. Bigarren puntua litzateke baliagarritasuna, 2 puntu, euskararen erabilera maila bebai, 2 puntu ahozko maila baloratuko litzateke. Boskatzera ingo dugu. Espedientearen onarpenaren aldeko bozkak, abstentzioak, laugarren puntuan daukagu berrizko udaleko obra eta zerbitzuetako brigadarako ibilgailu bat alokairu erregimenean hornitzeko kontratu onartzea. Hor gogoratzen bazarie aurreko ibilgailu elektrikoen lizitazioan, ibilgailu elektriko eta ataraziran lizitaziora, eta bietatik bat bertan bera gelditu zen, esan enpresarik aurkeztu, eta bigarren aldiz atarako litzateke ibilgailu elektriko horren erosketa. Horre pizkazioak edo arrazoiak ziran, kasu honetan, furgonetan nahiko handia eskatzen dela tamaina aldetik, eta zailtasunak dagozala edo gonzirala presio aldean. Justutxo atara genula eta hori ekiditeko horre aipatuko ditut pixkat epealdia, zenbaterako epealdian ataratzen den renting bidez, 4 urte gehi bat lirateke, eta aurreko lizitazioan, hor azkenengo urtean, egoan gutxipen bat, kasu honetan teknikoak gutxipen hori kendu deu, ajustatzearen presioa, kontsultak egin ditu berak, eta zailtasuna hortik erator daiteke, eta hori kendu egin da. Eta orotara, irtetzen da bezbarne, 76.320 eurotan, lizitazio hau da, ibilgailu elektriko berriaren erosketa. Berez esan moduan, da furgoneta nahiko handia, aurrekoa erositakoa baino pizkatxo bat handiagoa, brigadako behar izanak zebetetzeko. Eta bestetik, esparru hau, elektrikoen esparru hau lantzearekin, ari gara pizkat ere bideratzen, zero isurketaren helburua ez da, eta ja da, brigadako eta udal ibilgailuak kontutan hartzen badoguz, portzentai oso altu baten gagoz, gaur egun ja da, ditugu udaltzaingoen ibilgailua, brigadan izango genituzke 3 ibilgailu elektriko, eta gero lorazaintzako kamioia ere elektrikoa litzateke. Beraz, zentzu horretan, nahiko horretuta egongo ginateke. Puntu
honen aldeko bozkak. Abstentzioak. Bosgarren puntuan 2021 3-1-025 zenbakidun alkatetza dekretua berrestea. Bueno, aleginduko naz, ahalik eta hobetoen azaltzen, astiro, eta minuntutxo bat. Bueno, berez guztiok dakigu urrian zehar energia inagotable de UMSL enpresak aurkezten duela ingurumen ministerioan 400 kilovoltioko goitentzioko linea baten aurre proiektua tramitatzeko dokumentazioa, kasu honetan aurre proiektua Valdejesa Aragoien dago, eta bueno, badirudi bertan dagoela parke fotovoltaiko bat, bertan ekoizten dena Gatikaraino garraiatzeko aurre proiektu bat aurkezten dute. Proiektu hau 267 kilometroko trazatua deuko, eta bueno, argi dago, logikoki horrelako proiektu erraldoi batek zer nolako inpaktua izan dezakeen gure ingurumenean, eta bueno, bestelako hainbat esparrutan ere. Orduan hori horrela izan da, ministerioak linea honetan azaltzen den trazatuan dauden udalei bide ematen die, horre proiektu honen berri ematen die, eta bide ematen die aldeko edo kontrako iritzia azaltzeko, bai alde batetik baimen administrazioaren inguruan, eta bai ingurumen inpaktuaren azterketaren inguruan, bi prozedura lirateke, eta bi prozedura horiei udalok alegazioak eta kasu honetan aurka edo aldeko iritzia emateko aukera dugu. Orduan, hau ikusirik, eta berriz kaltetua izango dela edo proiektu hau gasatu ezkero ikusirik, eta ikusirik inguruan gure eskualdean beste hainbat udalerri kaltetuak daudela, gainontzeko herrietako alkatekaz batzartu eta logikoki euren iritzi bera, kontrako iritzia jasoz, herri bakotzak kasu honetan, legearen araberako bere tramitazioa jarraitu deu. Herri horiek lirateke berriz Maiabi, Garai, Iurreta, Zaldibar eta Zornotza, eta gure kasuan, komentatu izan dugu moduan, kontratatu izan dugu ingurumen arloko abokatu espezializatu bat, eta udal arkitektorekin lankidetzan, alegazioak prestatu izan dabez. Esan bezala, lehenengo prozedura baimen administratiboa litzateke, eta esan bezala, baimen horren aurka azaltzen da berrizko udala, batez ere arrazoi hauengatik. Labur bilduko ditute arrazoiak, lehenengo arrazoia litzateke ez dela justifikatzen ebakuazio azpiegitura sartzeko premia larria, kontutan izan da inpaktu onartezinak sortzen dituela. Hori horrela izan da, horrain bat puntu komentatu genitzak ez da. Lehenengo eta behin aurkeztutako horre proiektuak ez duela egiaztatzen nahitaezkoa denik, argindar ebakuazio azpiegitura eta bere edadura, esan bezala 267 kilometrotako edadura
planteatzen da. Ingurumena errespetatzeko eta inpaktua minimizatzeko ustezko borondate ekologikoa ezerezean gelditzen da horrelako proiektu bat planteatzerakoan. Esan bezala 100 kilometro egitea aurreikusten duelako, eta oso larri joko duelako gure natura ingurunea eta herri askoren garapen ekonomikoa ere hainbat ikuspegitan. Kronikoki kaltetuko lituzke esparru eta eremu horiek. Bestetik, ez da egiaztatzen sortze garapen aurreikuspenetara egokitu denik aurkeztutako trazatua. Hau da, Valdejezatik gertuagoko nodoren baten konektatu ahal izango litzateke, teknikoki, horrelako proiektu bat, eta linea hau ez da azaltzen inondik inora ere garraio sarea garatzeko 2021-2026 planaren ingurumen plan estrategikoan. Bertan ez da azaltzen, eta horrexegatik ja planteatzen dabe teknikoek deuseztatuta gelditu beharko litzatekela linea hau. Bestetik, ez da justifikatzen azpiegiturak Gatikako nodora bideratzea esan bezala, planak jasotzen duen Aragoi eta Pirineo Atlantikoen arteko interkonexio programatua ez duelako kontutan hartzen. Jada badago konexio programatu bat, eta konexio programatu horretan ez da jasotzen linea hau. Gero bestetik barri dobe aipatzea, kontsultaren zeden azpiegitura hori ez dagoela jasota 2021-2026 aldirako energia elektrikoaren garraio sareko plangintzan, gaur egun izapidetzen ari dana, eta bukatzeko aireko linea berri hau ez dala sartzen Euskal Autonomia Erkidegoko energia berriztagarrien PTP-an, eta gaur egun ere izapidetzen ari dana, PTE-a, eta esan bezala jaso beharko litzateke bertan eta ez da saltzen. Bestetik, eta naizta erantzuna izan baimen administratiboari, nahi izan da txikitzea beste hainbat kontu, ezta. Ez da nahikotasunez adierazten, ez aurre proiektuan, ez ingurumen inpaktuaren azterlanean, 400 kilovoltioko linea honek Güeñez itsasoko linea kontutan izan da, eta Morebieta itsasoko antzinako linea kontutan izan da, ez planteatzea berrerabilpenik, hau da, gaur egun ditugun linea horien zutabeen berrerabilpena edo eta bestelako alternatibarik. Alternatibak ez dire inondik inora ukitzen. Bestetik, aurreikusitako azpiegiturak eragin onartezinak izan ditzakela pertsonengan, gure inguruko etxe bizitzengan, faunarengan, eta korridore ekologikoarengan batez ere, eta zer esanik ez, gure paisaian, ezta? Zer nolako kaltea eragin diezaioken gure paisaiari, jada bi linea ditugunean oizko hegoaldeko magal honetan, ezta? Gure herri osoa zeharkatzen duena. Eta horra aipatzea, logikoki ere, eremu elektromagnetikoak hurbileko etxe bizitzetan, planteatzen den linea berri hau, hainbat etxe bizitzetatik gertu igarotzen dalako, eta hor, neurriak, distantziak eta ez dituelako ganoraz planteatzen, ez eta zer nolako inpaktuak izan ditzakeen aipatutako eremu elektromagnetiko horiek kontutan hartuta. Eta, bestetik, eremu horietan dagoen fauna, natura ingurunea oro har, eta baita be, gure kultura ondarea. Eta, azkenik,
indargabetutako eta edo existitzen ez diren arau aplikagarriak aipatzen dira, eta oinarrizko lege batzuk ez dire onartzen, eta oinarrizko lege horiek lirateke gure erkidegoan ditugun ingurumen legeak eta kompetentziak, eta bestetik gure aldundiak ere dituenak, ezta? Ez ditu inondik inora aipatzen, bi erakunde hau ez die inolako kompetentzirik ematen, eta hori ez litzateke horrela izango. Beraz, azaldutako puntu guztiengatik, kontrako eritzia ematen zaio, kasu honetan, baimen administratiboari, eta hori da, labur bilduta, helarazi dana epez eta formaz. Zau da, bosgarren puntu bakarrik. Bai, bosgarren puntu, Igual bizek gartulik ez. Daipatzie, hori, alderdi politiko guztiak, behintzat, gero bakotzak bere bitziak izango ditu partikularrak eta baina danak kontra azaldu izango garela lehenengo momentutik. Guk esati bakarrik hau gure eskariz ekarri dela plenora, uste gulako adostasun bat dauela eta garrantzitsua dela kalera irudi hau emotie. Eta nik gehitzeko zuk esan duzu nahi, argi dagoela ez da inongo planifikazioik eta bardin dotzela gure herriz izerreit jotzen. Hori, zondino amaitxu bari dauen lan batzuk hor dauz, linea baten, da ja urrengue egiten hasi gure da, bastakit. Nik uste bardin dotzela eta kitxo. Eta guk eskari bat bakariteko udal gobernuentzako kasu honetan, informazio eskertuko gendula aurretiaz, ze heldu jakun gainera zuen alderdiko alkatetza dauen udalerri batetik informazioa eta ez gure udaletxetik. Eta bazkartuko duke informazioa zuzenien gure udaletxetik jasotzia. Da bestek ez, kontra gau esela gube bai, eta kontra iteko zeo zer pentsa bezkero lan enbi bada, hor gau esela. Nosotros, como no podía ser de otra manera, estamos totalmente en contra de que otra línea nueva de alta tensión contamine nuestro pueblo. Y además vemos la necesidad de que se regulen este tipo de infraestructuras y que compartan trazados ya existentes y no invadan nuestros montes con más torretas y tendidos. Desde nuestra formación, desde Elkarrekin Podemos, vamos a apoyar todas las iniciativas que desde el Ayuntamiento se realicen sobre este tema, mostrando nuestro compromiso y colaboración. Hau litzateke ratifikatzea bidalitakoa ministeriora, eta aldeko boskak. Gauza bera gertatzen da hurrengo puntuarekin. Hurrengo puntua litzateke ingurumen inpaktuaren azterketari jagokona, eta hor labur bilduta, baimen administratiboan aipatu ditut, baina labur bilduta aipatzen direnak hurrengoa lirateke. Ingurumen inpaktuaren azterketak aipatu ditugun sakoneko gabezi larriak dituela, ez duela inpakturik aurreikusten, eta hori ez da horrela, horretarako kontratatu dugun ingurumen arloko abokatuak egin du lan desente eta sakon horratu ditula gaiak. Eremu elektromagnetikoen eraginpekoak batez ere, eta lehen aipatu ditudanak, faunari, paisaiari, ondare historikoari eta kulturalari lotutakoak ere. Gauzak horrela, ez du ezartzen prebentzio edo zuzenketa neurri baliodunik, ez ditu Euskal Autonomia Erkidegoaren eskumenak onartzen, ez da errespetatzen are,
ingurumen inpaktuaren azterketa erabat deusez alitzateke zentzu horretan, eta kalitate baldintza nahikoak ez ditula betetzen aipatu beharko genduke. Proiektu gauzatzeak sortzen dituen inpaktuak guztiok dakizkigu, nahitaezko esposizio elektromagnetikoari dagokionez, barrido aipatuz babestutako faunan, paisaian eta barretan, eta ulertzen da jasoko gendukeen inpaktuaren gandik nabarmen bidera ezina dela proiektu hau, eta labur bilduta bi puntu lirateke. Ingurumen inpaktuaren azterketa kalitate baldintza nahikorik ez duela betetzen, eta bestetik argi eta garbi adierazten dau proiektuak argi eta garbi bidera ezina dela ingurumen arrazoi desberdinengatik. Orduan, txostena oso luzea da eta hainbat atal jorratzen ditu esan bezala, baina labur bilduta hau litzateke. Bale, puntu honetan be, eskatzera ingo dugu. Aldeko boskak. Zazpigarren eta zortzigarren puntuak, zazpigarren puntuan legoke EH Bilduk aurkeztutako azaroak 25. emakumeen kontrako indarkeria ezabatzeko nazioarteko egunari buruzko adierazpen instituzionala, eta bestetik udaletik udal guztioi eredu moduan urtero bidaltzen diguna, eta alegin du gara pixkate bateratzen, eta berez zazpita zortzigarren puntuak zazpigarren puntuan bateratuko genituzke, azaroko 25. adierazpen instituzional bateratu bat plazaratuz. Ez dakit merezi daben oso luzea da, agian Maialeni bidali aldiogu momentu baten, eta horrela egiten dugu irakurtzea zera guztia. Ez dakit aipamenik edo nahi duzuen zuek egitea. Atzo batzordean, Iparko batzordean nabizek esan bahia zerekit aurkeztu dugu zen bi. Eta arrazoi edeko aurretik hau bateratu diren du. Lertzen dugu atzo esan gendu, arrazoi pertsonalak eta, baina aurretik sartu zenuten mozioa, hori izan, eredua zen. Konturatu zine, baina beste asko ez, eta filpa gendu, nio txasinaz, baina dokumentazioa irakurri indida sartu horretik. Eta konturatu zintzen, ez da baina jende asko irakurtzen da, gure kompromiso ebintzen da, eskuarten dara beldun eta gartzen dugun plenoetara eta batzordeetara irakurrita utzitzen. Hori bakarrik, baina pozik azkenien gai izan garelako, azken momentuen izan badabe, bateratzen. Ez horrezegatik eta zentsu horretan eudelekoa egon irakurrita paseten dena, bidali izala, berrizko udala jartzen zuen utzunean hori jarri gabe. Etorri bazan plenoraino, berez inungo arazorik eskendu leukiko boska baiezkoa emoteko, bi atarata, espazien edu akordio batean, ja ezingo genuen baiezko emon, ez dalako zehatza, ez dalako herri honetarako eginatu, ez? Ikuste dugu baietz, baina han ez da duziten inoen. Baina hori da, txikitzea berrizku dala. Ez que hori be, ez da, hori garaineri galdetzen egon ninen, azken momentua galdetzekotan. Hemen mozio bat heltzen bada momenturen batean, segertatu leiteke hemendik aurrera ere, eta nik adibidez ez daukat argi eta guzkez. Mozio bat heltzen bada ona, edo oin aurkeztu dugu mozio bat edatuari eta biltzeko orain esaten badozku. Nik hau aldatzen badozue,
babesten dut, bai, momentu honetan aldatu daiteke zerbait mozio batena? Supuesto bat da, ez da? Bai. Onartzen badozue eta argi geratzen bada ze bozkatzen dan, hori da garrantzitsua. Momentu horretan onartu alda, baina argi geratu behar zaio talde guztiei. Bestela, inseguridade bat sortu leike. Hemen esaten bada berez argi geratzen da, ez? Danon aurrien esan da. Adibidez, lehen egin dugu, akta, akta. Barkatu, sakatu garaini, bai. Akta katz bat zeukan, norbaitek adierazi du, eta azpimarratu inda akta onartuko zala hori zuzenduta. Eta nik uste danoi geratu zaizuela argi, ez? Nik txartu ulertzen ez badot, eta orduan danok segurtasun bateaz bozkatu indozue. Nik ulertzen dut, egisa da segurtasun gehiago ematen dula aldez aurretikan dokumentuak ondo badaude eratuta, eta hola bozkatzen badira, baina azkenengo momentuan aldaketak egon laikez beti be, danok ukitzen badozue argi, zeri ari zarien bozkatzen. Eta hori ondo araututa geratzeko, erreglamentu organiko bat egon beharko noiz dan azkenengo momentua aldaketak egoteko, baina bitartean, ez dekogun bitartean, nik uste hori dala zentzua, ez? Segurtasuna eukitzea zeuek ze bozkatzen dozunean ze dan. Bestela, bozka esan izango baliozkoa, porque hori da oinarrizko eskubide bat, zinegotziak jakitea ze bozkatzen duan. Eta horri lotuta, ez dago araututa hori oraindik, hemen aldaketa eman aldan edo ez, beste duda bat sortu jakune honekin, eta bilkura batera mozio bat sartzen dugunien, zehoin bateratu azken momentuan sartu dugu, eta onartuko dugu, baina legez araututa zenbat aurretik sartu behar dugu. Baina, parkatu, ez dizutu lertu ondo, mozioa sartzeko gai ordenean, dinozu, mozioa hona etorteko, legez zenbat, deialdia bota baino lehen, eta gero zeuen arteko, hori be, ez dakagu araututa, zeuen arteko negoziazio bat izan beharko zan, noiz arte onartuko duan alkatia, kasu honetan gai ordeneko arduraduna dalako, noiz arte onartuko duan mozio bat aurkeztia, berak gai ordenean sartzeko eta berak aztertzeko aukera izateko. Baina legez, nik normalian barikoan bidaltzen ditut, barikoan baino lehen sartu bada eta alkatiak ondo baderitzo irakurri dulako edo dana dalakoa, edo negoziatuta dauelako edo dana dalakoa, sartu alda. Sartu alda. Baina azkenean, beti berak dak azkenengo eskumena gaiak sartzeko edo ez. Bai, ezke, dakagun araudia da 85-ekua. Orduan, arautu aldogu gure udalari egokituta, baina, klaro, 85-ekua da. Orduan, esan nahi dut, hutsune hauek daude. Eta reglamento organiko bat garatzen ez dugun bitartian eta zehazten ez dugun bitartian, hutsune hauek ikuko ditugu. Dale? Bai, David. Bueno, desde nuestra formación queremos mostrar nuestra satisfacción de que se presenten mociones conjuntas y queremos hacer una pequeña muestra de apoyo a las 2.892 mujeres víctimas de violencia ejercida por su pareja o expareja, a las 947 mujeres que han sufrido la violencia intrafamiliar y a las 338 mujeres que han sufrido violencia de libertad sexual. Un total de 4.177 mujeres víctimas de violencia en el año 2020 en la Comunidad Autónoma Vasca. Bueno, esan bezala hori bateratua bozka genezake eta gero maialen medioei bidali aldiegu bateratua. Ederto,
bateratutako adierazpenaren aldeko bozkak. Aho batez onartu egiten da. Bederatzigarren puntuan onartu ala badagokio EH Bilduk aurkeztutako interes publiko goreneko proiektuen erregulazio berriari buruzko mozioa. Bueno, hau ez da hain luzia, baina igual badana irakurri barik apur bat azaldu ingot, eta gero eskariz eskatzen dana osoko bilkure eskatzeako irakurriko dut, eta gitu ez. Uste dut dakizuela interes publiko goreneko proiektuen erregulazio berrien inguruko mozio badala. Bueno, gure ustez, lege proiektu honek egiten dabena da, herrien eskumenak eta apur bat eserezien itxi, ez? Ze batek erabakitzen badau momentu jakin baten, infrastruktura handi bat herrien egitea, ero herriek bere apuen jasota estekon edo zer egitea, horretarako eskumen eukingo dabe, eta horrek esan gure dugu, gure udalak erabakitzeko eskumena galduko dauela horako infrastrukturetan, ez? Eta horregatik guk emozioa aurkezten dugu, eta eskatzen dutzau osoko bilkuriai, berrizko udalaren osoko bilkurak adierazten du lurralde antolamenduari buruzko lege interes publiko goreneko proiektuaren figura jasotzearen aurka dagoela. Eta baita ere, gure udalen toki autonomiarentzat kaltegarria den eta gure toki demokrazia urratzen duen beste edozein tresnaren aurka dagoela. 2. Berrizko udaleko osoko bilkurak Euskadiko udalen elkarteari eskatzen dio udal interesa defendatzeko. Jendaurrean adieraz dezala aurka dagoela eta dagozkion kudeaketa guztiak egin ditzala lurralde antolamenduari buruzko legea aurreko puntuan deskribatutako moduan alda ez dadin. Eta 3. Berrizko udalaren osoko bilkurak mozio honen edukia Eusko Legebiltzarrera eta Euskal Udalen elkartera bidaltzea erabaki du. Hori da eskatzen duguna. Guk dukugu adierazpen bat, behintzat aktan jasotzea nahiko gendukena. Irakurri egingo dut, eta ez dakit oso luzea da, baina pixkat gure eritzien hundik nora doan azaltzen du. Azken hamarkadan, oroar, ingurumena kinkalarrian jartzen duen garapenaren ondorioak agerian uzten ari da, eta zibilizazio gisa aurrekaririk gabeko erronka bat planteatzen digu, berehala erantzun beharra eskatzen diguna. Mehatxu global horrek eskatzen digu erakunde gisa berotze globala alde neurrian arinduko duten ekintzekin konprometitzea. Parisko goi bilerak mugarri batzuk ezarri zituen eta Glasgow hirian egin berri den munduko goi bileran indartu diren konpromiso batzuetara bideratu gintuen. Konpromiso horiek 2030 urtea dute ardatz, hori delako gainditu beharreko lehen erronka nagusia. Horregatik guztiagatik azkar jokatu behar dugu interes orokorra interes partikularren gainetik jartzen lagunduko diguten tresnak erabiliz. Askotan baliatu behar ditugun tresnak ez dira oso berritzaileak, hala nola, uraren Europako Zentauro markoa, zeinak hierarkia argia ezartzen baitu interes orokorreko Europako jarduketa estrategikoak nagusitu daitezen. Ikuskera global beharrezko hori ez duten estatu edo eskualde politiken gainetik. Tresna horiek, bide nabar esanda badituzte autonomia erkidego gehienek, Nafarroak, Barne eta estatuko gobernuak naturaltasun osoz aplikatzen ditu, hainbat eremutan, interes orokorreko proiektuen babespean. Jabetzen ari gara gizateria osoari oroar zein toki mailan ingurumen arloan ondorengo erronkak planteatzen zaizkiola, klima aldaketa, kutsadura, biodibertsitatearen galera, baliabideak xahutzea saihesteko hondakinen kudeaketa eta itsasoen plastifikazioa besteak beste.
Berresten dugu beharrezkoa dela gure eredu energetikoa deskarbonizatzeko ekintza eraginkor eta zehatzei modu erabakigarrian aurre egitea. Fokuak arintzeko lan eginez eta horri lotutako prozesuen eraginkortasun energetikoan jardunez. Era berean, gure hondakinen kudeaketa arduratsuak ekonomia zirkularrean eta erosketa publiko berdean modu erabakigarrian aurrera egin duten neurriak ezartzera eramango gaitu. Kutsadurari bere adierazpen guztietan aurre egiteko eta horrela pertsonen osasuna eta biodibertsitatearen galera babesteko. Helburu horien interes publiko orokorra, helburu komun hori, ezin da egon proiektu estrategikoak oztopatuko dituzten tokian tokiko interesen mesede. Proiektu estrategiko horiek gaur egun klimak bizi duen mehatxuari erantzuna emateko behar baitira. Aitortzen dugu Eusko Legebiltzarraren gehiengo demokratikoaren zilegitasuna, aipatutako erronka larriei beharrezko eta premiazko irtenbideak hartzeko erantzunkizuna eraginkortasunez erantzun diezaioken lege bat onartzeko. Horretarako Eusko Jaurlaritzaren Gobernu Kontseilua gaituko du beti ere izapide arduratsu garden eta bermatzaile baten bermearekin, eta ingurumen legerian horretarako ezarritako prozedurek eskatzen dituzten eskakizunak zorroztasun osoz betez. Gure ustez, ingurumen administrazioaren lege proiektua Eusko Legebiltzarrean lantzen ari den lantaldean onartu den interes goreneko proiektu publikoen figurak, hain zuzen ere, erronka horiei gizarte gisa duten erantzunkizunetik erantzutea ahalbidetzea nahi dela, ingurumen balioen defentsan alde eginez eta hondakinen kudeaketa jasangarrian konpromisoak gauzatzeko beharrezko diren instalazioak ahalbidetuz. Ekonomia zirkularra sustatzeko planetan eta energia garbien ekoizpenean, Euskadiren deskarbonizazioan aurrera egiteko eta klima aldaketari aurre egiteko. Hori da pixkat, gure taldetik, alderditik, planteatzen dugun eta dugun iritzia eta kontra bozkatuko dugu. Bai, David. Bueno, desde nuestra formación queremos puntualizar que en la fase final de la tramitación de esta ley, desde el PNV y el PSOE autoenmendaron su propia ley y presentaron 108 enmiendas. Una de las enmiendas presentadas, la número 61, vulnera la autonomía municipal en la ordenación territorial y el planeamiento urbanístico, quedando supeditados a proyectos de interés público. Un segundito. Incluso establece que en estos casos el ayuntamiento deberá modificar y adaptar su planteamiento municipal a esas nuevas necesidades, de modo que el planeamiento municipal, en lugar de establecer las necesidades, distribución y ordenación de recursos territoriales disponibles en el municipio, queda relegado a lo que desde el Gobierno vasco establezca como PIBs, perdiendo la función esencial para que los fueron establecidos. Además, por ejemplo, tras el desastre del vertedero de Zaldívar, los vertederos tampoco van a tener un mayor control. También se reducen los derechos de acción judicial, ya que asociaciones con menos de 2 años de vigencia no van a poder denunciar en los juzgados del Gobierno. Es una denuncia, por ejemplo, para librarse de denuncias por parte de plataformas que se crean para denunciar casos concretos, como Zaldívar Larritu o Gurasos, que nacen en momentos puntuales debido a accidentes graves y esas situaciones quedan fuera del derecho a denunciar en los juzgados. Además, se vuelve a priorizar la actividad industrial antes de la salud de las personas y el medio ambiente. Desde nuestra formación votaremos a favor de cualquier enmienda para que esa ley no se tramite. Niri benetan ekologia eta natura aipatzi olako kasu baten horren, ustot guztiz kontrako edala, ez? Honako legiekin eta etorriko akuz bertederuek, etorriko akuz goi-tentzioko linea gehiago, etorriko akuz gaur irratian entzun dute Itoizko pantanuen urte horren izin dela, ero dala, eta urte gizek, eta kaso egunen baten elkartu biko gara danok olako proiektu bati kontra iteko. Eta ez dugu egingo medio juridikorik hori atzera iteko.
nik uste dut interes publiko goreneko proiektuek badie, udalak behadoz egongo diela proiektu horrek egiteko, eta horrek esteko zetan udalei inungo autonomiarik kendu. Eta penie motozta, ze hori ikusite aurretik ontxe minutu gutxi botau duguna goitentzioko linea horren alegazioekin eta bar, ustot daudela, guztiz kontrakoa. Da penie motozta, ze usteot alderdik erisa bat baino ez tala, ze usteot zuek guk beste herri hau maite dozuela eta nahi dozuela herri hau gutxienez dauenetan mantentzie eta ez gehiago kaltetzie, zen neko kaltetu dago gizajua. Orduan bestik, penie motozta, penie. Bai, guk azaldu dugu, azkenean planifikazioa da garrantzitsuna eta kasu hauetan planifikaziorik ez dagoenean horrelako gauzak gertatzen dire, ez da. Zorroztasunez jokatzen bada eta hori litzateke helburua, horrelako gauzak ez lirateke gertatuko. Kasu honetan, hirugarren linea eskuartean da enpresa partikular batek eskatu da bena eta aipatu ditugu ez ditula bermatzen inondik inora ere hainbat arlo, bai ingurumen arlotik eta bai prozedura aldetik eta lege aldetik. Beraz, zentzu horretan, zatuzte kontrasan baten jausten garenik, guztiz kontra. Beraz, guk aipatu dugunarekin aurrera egingo dugu. Nik abaitzeko, zorroztasunen dinozu, honek aitzera moten da orduen, udal hau ezin likela zorrotza izen, eta sinisten dugula jaurlaritza kudeatuko da benen zorroztasunien. Nik uste eta guen dauela pentsaute, balderdikeri baten, eta ez dozuela jaurlaritza inoz galduko, eta penia motozta, penia motozta. Penia. Ze hori autonomizia udalak azkenien galituko die, gabonetako argizek ipinteko eta gutxi gehiagorako. Bale, bozkatzera ingo dugu. Mozioaren aldeko bozkak? 4. Bale, abstentzioak, kontrako... Abstentzioak 2. Bai, kontrako bozkak. Abstentzioak parkatu, Enrique? Abstentzioak 3. Kontra 3. Gehiengo arruntaz, ez? Onartu iten da. Eskerrak ebon, azten nire usaien EAJ-ko zinegotzi eta David ere bai, beste ez. Bale, galdezkeak, azkenengo puntua. Hiru puntutxo dako guz, ez dut uste asko luzetuko gaienik. Bat da eskatzie, eta uste dut igual dan ondako momentu baten onuragarri zilikela, aukeri eukitie igual batzordetara online sartzeko aukeri momentu jakin baten. Esan dut, ezin gara bertaratu udalera, ez dakit boskarekin edo boska barik, ero entzunle moduen edo ez, hori aztertzea. Tuko dugu, ez dakit oin erantzuten posible dana edo ez, baina teknologikoki posible bada, presidentearen eskura lagatzen dut, igual pantailan bitar, ikusiko bastatuko. Beste bat, badakigu udalak bai eskola eta bai institutuko kontseiluetan ordezkari badekola, baina bebai dakigu azkenengo biletara ez dela bertaratu. Bebai badakigu alkatetzatik badauela hartu emon zuzen bat eskola eta institutuko zuzendaritzekin. Baina, guztoko udala bertan presente egoti kontseiluetan eta posible bada, guk prest gauzela bertara juteko, esateko.
besterik ez badago. Bai, bai. Da azkena, atzo erein egunotan izen da, berri zen goi mailan kirolari izen da batek, sare sozialen bitartez zabaldu duen mezu bat agertu da. Zautuko zu, Ibai Zabala Gandaria izen da 13 urtez pelotari ze, da zabaldu duen mezu bat, penaz, azarre, ez dakit, esanez, berak aukera gutxi ukin dauela profesionaletan ibili da nien herrizen jokatzeko, gero pandemia dela eta entrenatzeko trabaren bat eukinei dau, eta oin abenduak 11 uste dut programatuta dauela profesionalen festival bat frontoien, ez? Eta hemendik babesa berai heldu arazi Ibaiei eta bebai beste hainbat kirolari, goi mailako kirolarizek egon dienak eta uste rekonozimentu txikizia jaso da denak udaletik eta ez bakarrik kirolarizek, sortzaileek eta artistei uste rekonozimentu handiz jaue emomiko jakela aurrean zin emoten baiak ebentzen posik egongo gara rekonozimentu handiz jaue. Eta hemendik gure babesa, elkartasune eta ia hori aldatzeko gaien. Bestik ez. David. Sí, yo dos cosas. En primer lugar, desde Elkarrekin Podemos queremos mostrar nuestro apoyo a los trabajadores de la empresa Mega y solicitamos al Ayuntamiento que en la medida en la que sea posible medie para una pronta solución de su situación. También queremos comentar que para el próximo viernes tienen previsto hacer una manifestación en la que nosotros acudiremos y en la que pedimos pues, que todo el mundo, pues, por solidaridad, pues, acuda. Y luego quiero hablar de un tema en el que quiero disculparme y realizar una rectificación a razón de un artículo que la revista de nuestro partido, en el que se me nombra a mí en particular. En el artículo reseña que desde el Ayuntamiento y a la persona de Orlan se han puesto trabas a la presentación por parte de nuestro partido de mociones para tratar en los plenos. Y pone como ejemplo una moción relativa a la pobreza menstrual. Y quiero aclarar que en ninguna ocasión desde el equipo de gobierno se nos ha puesto ninguna traba a la hora de presentar una moción, y además que la moción relativa a la pobreza menstrual quise aplazarla yo personalmente para poder llegar a un acuerdo con todas las formaciones. No sé cuál ha sido el motivo, no me pasaron en ningún momento el documento. Hasta que lo he recibido en mi casa pido disculpas y depuraré responsabilidades, y ante todo pues quiero recalcar que nunca desde el Ayuntamiento ni en tu persona se nos ha puesto ninguna traba. Bueno, eskertzen dut David, baina kalean dagona, kalean dago eta esaten dana erderaz kalumniak algo queda. Eskertzen dut zure zuzenketa, baina realitatea ez dana dokumentu baten etxe guztitara bidaltzea ez da gogoko inorentzako, eta kasu honetan nire izena aipatzen bada. Eta guztiz eskertzen dut eta aipamen publiko hau, baina herritar askok ez dute jakingo zuk gaur hemen aipatu duzuna eta hor geldituko da. Ez bada egiten hurrengo aldizkariren baten zuzenketaren bat. Hori zuen esku dago, nik ez dut esango zer egin behar duzuen, zelan egin behar duzuen, edo egin behar duzuen. Nik bakarrik esan dut zuet, sentipen hori, baina eskertzen da benetan bihotzez, publikoki horrela adieraztea gai hori, benetan. Vale. Eskerrik asko.